Arratsaldeon, eta eskerrik asko alde batetik guri hautsa emateagatik. Hemen, gazte feministok elkartu zaretenotan, pozez hartzen dugu hemen parte hartu ahal izatea, eta pozez hartzen dugu ostiral arratsaldez, hain beste jende etorri izana Euskal Herriko mugimendu feministaren genealogiez aritzera. Mai inguru honetan eta mai inguruaren izenburuari jarri diozue izena zuek gutxi irabazi dugula dioena gezurretan ari da, ez eta feministok, transfeministok asko dakigu gezurrez, ez eta gure buruei eta gure mugimenduei buruz esaten diren gezurrez, eta guk geuk hitz egingo dugu pixka bat azkeneko hamarkadetan Euskal Herriko mugimendu feministan egin diren hainbat ekimen mugimendu eta urratsen inguruan. Baduzue hortik liburuxka bat? Liburuxka hori izango dugu ardatz, urrengo ordubete luzean egingo dugun narrazio horretan. Euskal Herriko mugimendu feministaren genealogiez aritzeko ariketa mota pilo bat egin genitzake, baina ariketa bat egitea pentsatu dugu, zuekin batera pentsaturikoa, eta pentsatu genuen kontatzea mugimenduaren mugarri zenbait, hainbat hautsen bitartez, nolabait gorputz kolektibo bat ere izan zedin mai ingurua, eta horietariko hauts batzuk mugimendu feministan hemen jardun duten eta jarduten duzuen ekintzaile batzuk ekarri ditugu hona. Aurkeztuko ditut eta ondoren pixka bat kontatuko dizuegu narratibak nola josiko ditugun. Handik hasita baduzue Anabel Sanz del Pozo, ermuarra baina bilbotarra adopzioz, ibilbide luzeko militante feminista, Euskal Herriko mugimendu feministaren sorreretatik dabilena, gelditu gabe eta ekarpen handia egin duena hemen. Askotariko mugimendu sozialetan ere jardundu, ez bakarrik mugimendu feministan, gaur egun feministalden dabil kolektiboko kidea da, eta Basauriko udaleko berdintasun teknikari ere badabil. Ondoan txurruz duzue, ordiziarra, kasu honetan ere ibilbide luzea egin duena militante transfeminista modura, Medeak taldeko kide izan zen, eta Medeak taldeak egin zuen Euskal Herriko mugimendu feministan transfeminismotik ekarpen handia egin zigun, asko ikasi genuen garai hartan guztiok mugimendu hartatik. Euskal Herriko mugimendu feministan jardundu ere greba feministen antolakuntzan, hainbat koordinazio gunetan, eta berdintasun saietako hainbat teknikari lanetan ere jardundu, eta gaur egun afari solidarioetan ere badabil. Hirugarren kidea hortxe duzue, Lola Garzia, kasu hontan Baionarra da bera, Ipar Euskal Herriko mugimendu feministako kidea da, aurretik PAF mugimenduko kidea izan zen, 2009 urtean sortu zen mugimendu bat Baionaldean, eta hainbat feminismotik hainbat lekutatik egin du lan, egin du jaietan, egin du protokolo, indarkeria matxistaren protokoloen garapenean Ipar Euskal Herrian lan, jardunaldietan hainbat lekutatik egin du lan, eta gai honi begira, 2020 urtean Ipar Euskal Herriko mugimendu feministaren genealogia izeneko liburuare atondu zenuen hainbat kiderekin. Laugarren kidea, zuen kide dena ere eta ezagutzen duzuena, Itoitz Serna, Bilboti datorrena, Kiskalegi gazte talde feministan aritutakoa eta Euskal Herriko gazte feministen sareko kidea. Ibilbidea egin du luzere hezkidetzatik eta pedagogia feministatik, Urtsintxa eskolan eta oinarrin, eta hezkuntza ezarautuan eta aisialdian intersekzionalitatetik ere urratsak egin dituen kidea. Eta azkena Saioa Iraola Urkiola, Leitzarra,
eta bigune feminista militante eta koordinatzaile eta ardura lanetan luze ibilitakoa, eta garai hartan Euskal Herriko mugimendu feministak egindako hainbat prozesutan ere jardune zuena, eta Hernandiko Kulturarteko plaza feministan teknikari aritutakoa, eta Orion dabilena momentu enten udalean ere teknikari. Hainbat ahots, hainbat esperientzia, hainbat ekarpen, horiek ekarriko ditugu gaur hona. Ze bide egitea pentsatzu dugu? Egon gara ara hona eta asko ikasi dugu zuekin ere bide hau elkarrekin pentsatzen. Pentsatu genuen argazkien bitartez halako bide bat egitea, 9 argazkiz egindako liburuska dezue, eta argazkiek badutalako kronologia bat, beste gai asko ekar genitzake, baina labur-labur ekarri ditugu zuekin ere hitz eginda, interesgarri izan zitezken hainbat mugarri ikusteko ze bide urratu ditugun, gero zuek baduzue irizpidea jakiteko bidatu ditugun bide horiek zuek nola urratu eta nola biorpentsatuko dituzuen. Hasiko gara lehen argazkitik, hor baduzue lehen argazkia Euskal Feminismoaren hastapenak izenekoa, eta hortxe duzue 1975 urtean, Hendaiatik Behobiara egin zen emakume martxa, asko entzungo zenuten agian, edo ez, baina azken hilabeteotan Txiki eta Otegiren fusilatzearen 50. urteurrena zela eta etzala, gutxiago entzun dugu, duela 50 urte, urriaren 5ean, beraz 50 urte bete berri, egin zela emakume martxa bat, batez ere Frantziako mugimendu feministak auspotu zuena, baina Euskal Herriko mugimendu feministako kideek ere parte hartu zutena, hain zuzen ere, ez nolabait frankismoak fusilatu zituen azkeneko 5 militante horien salaketa egiteko. Eta bide batez, emakume antifasistak elkartu ziren, kontuan hartu behar duzue, garai hartan, Europako testu inguruan, Bigarren Mundu Gerraren ondoren, fasismoari aurre egiteko hainbat urrats egin zirela, eta Espainiako estatuan segitzen zuela frankismoak, hain zuzen ere, fasismoaren abe eta abi zen testu inguru batean. Testu inguru hortan, emakume fasistek, eta antifasistek, orain gertatu zait beste batzuei bezala ez, emakume antifasistak elkartu ziren frankismoaren erregimen matxista ere, nolabait salatzeko fusilatzeak salatzearekin batera. Eta pixkat argazki hori hartuko dugu abia puntu hitz egiteko hastapenen inguruan. Bai, Lola? Bai, hasteko kokapen historiko bat eginen dut, garai hortan feminismoa biziki dinamikoa zen, Ipar Euskal Herrian. Lehenagotik sortu zen, Bigarren Gerla Mundialatik landa hasi zen Ipar Euskal Herrian feminismoa eta feminismoaren lehen urratsak, jadanik mundu gerla horren ondorioz sortu baitziren resistentzia mugimenduak eta emazteak zinez aktibo izan baitziren sare horietan. Eta segitu zuen, Frantses estatuan 1978ko maiatzean izan zen iraultza sozial bat, eta ondorioz Ipar Euskal Herrian ere, eta hor zinez politizatu zen feminismoa Ipar Euskal Herrian. Baina hastapenean kalkatu zen frantses mugimenduan. Beraz, zinez abortua eta kontrazepzioaren inguruko borroka eraman zen Ipar Euskal Herrian, eta MLAK eta planning familial bezalako elkarteak sortu ziren Ipar Euskal Herrian ere, baina zinez frantses mugimenduan kalkatuak. Eta pixkanaka, Ipar Euskal Herriko emazteek kontzientzia hartu zuten kokatzen alzutela haien feminismoa haien lujaldean, bazutela beste zerbait kondatzeko, beste bizipen batzuk bazituztela, hasi zen aipatzen zapalkuntza hirukoitza, eta emazte gisa ez zituztera ber problematikak, euskal gisa ez zituztera ber problematikak, eta pixkat hor hasi ziren haiena pentsatzen. Manan alere,
bai frantses feministak baita Ipar Euskal Herriko eta feminista euskaldunek, bazuten elkargune bat eta hori zen haien erakundeetan bizitzen zutena, errespetu eskasa, zentzutearena, aman komuna zuten, eta hor, Ipar Euskal Herriko emazteek sortu zen panfleto bat, hor data badut, 1900 eta 1974ean, eta hor zinez, emazte euskaldun gisa kokatu zuten lehen aldikotz haien burua, eta zinez gizonezko militanteak konfrontatzeko. Eta hola sortu zen mugimendua, eta gara jortan gero aipatuko dugu errefusiatu hainitz, ziren egoaldeko errefusiatu hainitz iparaldean, eta behingotz iparaldetik diten zen dinamismo hori, egoalderat itzultzean emazte hainitzek ekarri zituzten ideia feminista horiek. Anabel? Bai. Arratsaldeon. Bueno, yo os voy a contar que el movimiento feminista de la transición de esos años fue un movimiento creativo y transgresor que consiguió cambiar la vida de las mujeres y de los hombres y, sin embargo, el protagonismo del feminismo no aparece normalmente en el relato oficial y lo que es más preocupante todavía es que tampoco aparece en el relato oficial desde las visiones de izquierdas. Miren Jona, que es una compañera militante, feminista, historiadora, se pregunta si solamente es ignorancia o si es un olvido interesado por la incomodidad que produjo la propuesta de transformación que el feminismo planteó en los años 70. Tenéis que pensar que el feminismo de los 70, a diferencia de lo que ocurre en otros lugares del mundo, aquí surge sin referentes, con una genealogía rota, porque el franquismo arrebató violentamente, durante 40 años de dictadura además, toda la herencia de las mujeres vascas y de las mujeres del resto de los pueblos del Estado que durante la Segunda República y durante la Guerra Civil habían iniciado procesos de emancipación en todos los ámbitos. Nace después de 40 años de dictadura, como hemos dicho, pero nace también con la potencia de esos momentos históricos de fuerte crisis en los que se está pensando un nuevo modelo de la sociedad. Y una de las principales aportaciones del feminismo de esos años es algo que para nosotras ya es muy común, pero que entonces era absolutamente rompedor, que era el concepto de que lo personal es político. Ese lema tan famoso que alimentó las luchas feministas. ¿Y por qué fue tan importante? Pues porque en ese momento la política de la época identificaba lo político única y exclusivamente con lo masculino y con el ámbito público. Y un ejemplo que lo ilustra muy bien, que yo creo que tenemos que conocer, es que en ese momento, cuando se salía a la calle las masas de gente a pedir la amnistía general, la amnistía para todos los presos y presas políticas del franquismo, las feministas tuvieron que salir a decir que dentro de esa exigencia de amnistía general había que incluir a las mujeres que estaban en la cárcel presas por lo que se llamaban los delitos específicos, que eran el aborto, la prostitución y el adulterio, porque detenían a las mujeres por adulterio. La necesidad de incorporar a esas mujeres levantó al feminismo de los años 70. Pero un dato, por ejemplo, que es importante saber, la Asamblea de Mujeres de Vizcaya dice que en 1977 en el Estado español había 3.000 mujeres al año procesadas contra delitos de la honestidad. Como dice Justa Montero, las reivindicaciones feministas consiguen ampliar temas que deben ser del interés público. Y las mujeres se convierten así en un nuevo sujeto desestabilizador que entra en conflicto con la propia definición hegemónica de qué era lo político en esa época. Eso, así se va construyendo una identidad colectiva que va tomando cuerpo y va tomando un sentimiento de pertenencia súper fuerte que constituye un sujeto político muy potente y que se articula a través de algo que es súper importante. Un nosotras absolutamente desafiante y marcado por acciones radicales como las campañas de autoinculpaciones que decían yo también soy adúltera, yo también he abortado o yo también soy lesbiana. Eta oraintxe segituko du, bai, bigarren argazkiaren bueltan segituko dezu Anabelek ekarpenarekin. Bigarren argazkian hain zuzen orain hortxe duzue Anabelek aipatzen zuen ekarpen hortatik
egin ziren amnisteren aldeko hainbat mugimendu egon ziren, espetxean zeuden eta halako delituengatik espetxean zeuden emakumeen askapena eskatzeko. Eta ezaguna izan zen ez, eta mugimendu feminista ere indartzeko, saretzeko eta trinkotzeko ekarpen handia egin zuen 1979 urtean Basauriko hainbat 11 emakumeren kontra egon zen epaiketa bat, ez? Haiek epaitu nahi zituzten abortuak egiteagatik edo eragiteagatik. Eta epaiketa hark mobilizatu zituen Euskal Herriko hainbat txokotan jende pilo bat, edabideetan izan zuen oihartzun handia, baina batez ere kaleak mobilizatu zituen izugarri, eta 11 eta lortu zen epaiketa etetea, eta nolabait izan zen borroka irabazi horietariko bat. Anabel, nahi duzunean? Bueno, la política sobre el cuerpo fue y sigue siendo uno de los temas fundamentales de la historia del feminismo. El derecho al aborto es una reivindicación histórica del movimiento feminista. Y es que, a partir de una realidad terrible y dolorosa para muchas mujeres, el feminismo logra algo que es importantísimo, que es formular una de sus demandas más estratégicas, el derecho a decidir sobre nuestro cuerpo y sobre nuestra vida. Y logra, gracias a un feminismo insumiso que en 1979 consigue poner en el centro el aborto, como parte de una política feminista del cuerpo, lograr un concepto de justicia social para que la mayoría de las mujeres vivían en clandestinidad, con miedo, en soledad, como una realidad silenciada, duramente castigada con años de cárcel, con riesgos para su vida y particularmente, y eso no lo podemos olvidar, para las mujeres de las clases populares. Para que os hagáis una idea, en 1977 en el Estado español 400.000 mujeres abortaban al año y de ellas 5.000 morían y muchas otras quedaban lesionadas de por vida. Pero todo esto, como decía Irache, salta por los aires con el juicio a las 11 mujeres de Basauri, a las que trataban de juzgar por haber abortado. Las feministas vascas, con las asambleas de mujeres al frente, nos alzamos contagiando al movimiento del resto del Estado español y también a nivel internacional en su defensa, con una de las campañas que más impacto y trascendencia ha tenido en el feminismo. Literalmente, como ella decía, se toman las calles, se hacen un montón de cosas. Yo quiero insistir en que se trataba de mujeres de clases populares que no tenían dinero para ir a abortar a Londres como lo hacía y lo ha hecho durante toda la vida, mientras ha estado prohibido, toda la gente de clase alta. Tenían dificultades imposibles de resolver sin recursos o no querían exponerse a lo que en aquella época significaba ser una madre soltera. Durante todos los años que duró el proceso nos organizamos para acompañarlas porque se tuvieron que enfrentar a la dureza y al coste personal de hacer lo que decíamos antes, de hacer lo privado público y además sentarse en el banquillo frente a todos los poderes del franquismo. Estas redes de apoyo fueron centrales para ellas y también para las que tenían que seguir yendo a Londres a abortar. En las asambleas de mujeres se convirtieron en verdaderas agencias de viajes, pero no solo en eso, se convirtieron también en un espacio de movilizaciones y de reivindicaciones por la educación sexual, los centros de planificación familiar. A mí me gustaría destacar dos cosas de la campaña del aborto. En primer lugar, la creatividad de un movimiento que tuvo iniciativas súper novedosas, y quisiera destacar dos, y es que hicimos acciones de desobediencia civil muy potentes, que era hacer abortos en directo en las jornadas feministas, como si ahora aquí estuviéramos en una sala, hiciéramos un aborto en directo y lo lanzáramos por redes desafiando a los poderes políticos y judiciales. Y luego una muy gran capacidad propositiva, porque en el 83 el movimiento feminista elabora una ley del aborto. Como dice Justa Montero, el relato por el derecho al aborto es un relato de una victoria, porque las mujeres de Basauri no acabaron en la cárcel, pero también es la victoria de un movimiento que supo poner en marcha una estrategia política y discursiva que representó un cambio cualitativo en la consideración de las mujeres, de su identidad, de su control sobre el cuerpo, de su autodeterminación y de su proyecto de vida. En 2014 salimos otra vez a la calle y volvimos a ganar porque tumbamos la ley de Gallardón. Lola? Bai, beraz, erran bezala ostean,
Ipar Euskal Herrian talde feminista initz baziren, ostion ez dut astirik izan izendatzeko, interesgarria atxemaiten dut, ere oartzeko garai hartan ze aberatsa zen mugimendua, beraz, GLF, Groupe de Libération des Femmes, EBA, EI, emazteak iraultzan, Dona Pauleko emazteen taldea, Azparneko taldea, emazteak jote, herriko emazteak, Euskal Herriko emaztea bertzalen kolektiboa eta bar. Talde hoiek denak bazuten borroka mankomun bat eta abortuarena zen. Eta jakin behar da frantses estatuan 1975 legalizatua izan zera abortua. Eta alere, mugimendu horiek segitu dute abortuaren borroka, jakinez, Ego Euskal Herrian egoera etzera bat ere berdina, eta oraindik emazte batzuk hiltzen zirela abortuaren gatik. Beraz, antolatu ziren garai hartan, eta bereziki talde bat deitzen zena herriko emazteak, Donibane Loitzuneko talde bat zen, eta horiek antolatzen zituzten joan dinak, egoaletik eparalderat, olako sare bat antolatu zuten emazteak aborta dezaten Ipar Euskal Herrian baldintza honetan, eta haien bizia arriskuan ezagri gabe. Beraz, hori zen ere pixkat lehen elkartasun mugimendua bi euskaldeen artean. Itoitz, oso ondo. Bale, bai Anabalek eta bai Lolak azaldu duten gertakari guzti horiek garaipen feminista bezala ulertu behar ditugu, eta guri orain dagokigu gazte feminista bezala garaipen feminista horiek defendatzen jarraitza, ondo badakigulako edozein krisi ekonomiko zein politiko nahikoa dela emakumeon eskubideak zalantzan jartzeko, orduan, ezinbestean ez, beti egon bar gara hor adi eta beti horren aldeko borrokan. Orduan, are gehiago, gainera testu inguru honetan bizitzen ari garena, feminismoaren aurkako oldarraldi bat bizitzen ari garenan, esan bezala, garaipen feminista horiek defendatzen jarraitzea dagokigu. Hala ere gure borroka defentsa edo defentsiba horretatik asko zaratago doa, guk gorputzen burujabetzaren inguruan hitz egiten dugunean, forma gaurkotuen inguruan hitz egiten dugu, gazte feministon zarean, eta horietan ez dugu bakarrik ez, gorputzen burujabetza horien inguruan hitz egiten, baita ere gure bizitzen burujabetzaren inguruan hitz egiten dugu, eta, laburra izan da, guk gobernatu nahi dugulako ez, bai gure gorputzak, baina baita ere gure bizitzak, eta igual abortuaren honetan eta gorputzen burujabetzaren inguruan hitz egiten ari garenean, ez dugu aipatu barik utzi nahi, honetan guztian genero autodeterminazioa eta sexu askapenaren inguruan ere horren alde borrokan ari garela. Eta beste barik, aliantzetan jarraituko dugula hor lanean. Oso ondo, eta aliantzak aipatu ditu, eta 3. geltokira erringo dugu jautzi, eta jauzi hortan ere badu aliantzetatik borroka feministak, Euskal Herriko mugimendu feministako borroka feministak, orain transfeminismoaz hitz egiten dugu, eta intersekzionalitatea dugu ardatze hemen gauden guztiok, baina zapalkuntzen arteko gurutzak eta horiek izan dira Euskal Herriko mugimendu feministan historikokian hemen piztutako su txiki pilo bat, eta gu bagatoz su txiki hoiektako askotatik. Hor dauzkazue batetik Euskadiko lesbiana feministen kolektiboak egindako kartel bat, egon izan direlako boieren kolektibo pilo bat historikoki han hemen, eta nola baitez, zapalkuntza ardatz hori ere landuta, eta baduzue aizanen kartel bat, eta aizanek ere, lehen Lolak aipatu duen bezala, izan zen zapalkuntza hirukoitza landu izan zuen taldeetariko bat, halako talde asko egon direlako ez, nazio zapalkuntza, klase zapalkuntza eta genero zapalkuntza, 3 ardatz horiek landu izan zituen taldeetariko bat, baina esan bezala bi dira, halako talde asko egon dira historikoki, eta 2002an Euskal Herriko Bilgune Feminista ere sortu zen, zapalkuntza hirukoitza ardatz zuena, besteak beste, eta, bide gurutze horretaz hitz egingo dugu, saioa? Bai, atxaldeon.
eta mila esker gonbidatzeagatik. Bai, 3 aldiz zapaldua, 3 aldiz errebelde ez, Maria Mercè Markalen poema horrek dion bezala, bilgune feministatik gure ibilbidea pixkat zapalkuntza hirukoitzaren paradigma hortan sakonduz ezin dugu bidea, esango nuke azkenek batez ere praktikan arreta jarriz, eta, nolabait ibilbide bat izan dela, ez? Gaur egun askotariko zapalkuntzen elkar eragin horretara iritsi bitarte, eta bide hortan egon die interpelazioak, mugimendu feministan, ez? Topatu ditugun hainbat kideei esker, adibidez, hizkuntza eta nazio ardatza, gaur egun arraza ardatza ere hartzen dugu errealitatea ikusteko eta eraldatzen proposamen feminista eta antirrazista baterako oinarri. Baina hasiera horietan kostatzen zitzaigun, bai? Eta berdin adibidez sexualitatearen aldagaia, ez? Esango nuke sexu zapalkuntza jarduten genuela, baino nolabait sexualitatean arreta jartzea ibilbide baten ondorio izan da, eta nolabait pertsonala politikoa den hori gure teoria eta praktika feminista sortzeko moduan eragin digula, ez? Eta militanteok ere gure praktika, gure kokapena eta gure desira ere berplanteatuta, ez? Nolabait landu ditugula, eta hoi bide lagun indula, nolabait garaioa nik oroitzeiot harremanen politizazio garai potenteak, osea, dedikatzen ginen potek hartzea, kordatzen txurruz daukete hemen, osea, medeakekin adibidez, elkar ezagutzea, elkar aitortzea, elkarrengandik ikastea, ez? Eta garaioik oroitzeiot nolabait desberdintzen gintuen horri baino, behitzen geniola zerk batzen gaitu, zein nahi du elkarrekin, ez? Nolabait gogo horrekin eta harremanen politizazio horrekin, eta esango nuke feminismoan jarduteko militantzia eredu berri bat ere hasi ginela ehuntzen, nolabait eremu ezberdinetan jardutea feminista gisa, ez? Bai emakume kazetariak saretzen, o feminista kazetariak, bai kiroletan ere, eremu ezberdinetan, ez? Berdintasun teknikariak, ez? Osea, nolabait eremu ezberdinetan, eta gaur egun mugimendu feministaren ulerkera, eta orain dela 20 urte zen ulerkera ezberdina, ez? Gaur egun esango nuke, eremu ezberdinetako saretzea eta intzidentzia politikoi areagotzeko bide bat edo indela, eta azkenik esango nuke teoria eta praktika euskeraz, eta euskeratik, ez, sortzeko ahalegin hortan iruditzen zaite euskaradun feministok bide bat eman dugula, bai euskerara, bai euskal kulturara eta bai euskal herrira gerturatzeko feminista askori, eta uste dut Euskal Herriko mugimendu feministak ibilbide hori induela, ez? Eta aldi berean ere beste gogoeta batzuk ekartzeko euskaradun hori. Eta, hortxutzko nuke. Txurru? Beste kartela ikusita, ez, oso ondo islatzen dula, garai horretan, nik uste batez ere boierak aliantzan ere marikekin eta transekin planteatzen ari ziren gai bat, ez? Hala, heterosexualitatea ez da sexu praktika bat, baizik eta regimen politiko bat bezala irudikatzen dute, hausnartzen dute eta aztertzen dute, eta hori mugimendu feministara eramaten dute, eta talde askok nik uste dut bere gain hartzen dutela azterketa hori, ez? Eta momentu hori izan zala, transfeminismoaren haziak sortzen hasten diren momentuan, eta gero garatzen joango direnak, ez? Eta, sakondu gabe, baino, batez ere ikustea gaur egun esaten duguna, ez, cis-heterozentrismo hori erregimen politiko badala, sistema politiko badala, eta egiturazko arazo badala, eta feminismoak bere gain hartu behar duela aldarrikapenak eta horren salaketa ere. Eta nik uste gaur egunera ere ekarri dezakegula, ez? Eta zer ronkan planteatzen dizkigu gaur egun azterketa hori ere, ez? Ikustea ere, mugimendu feminista bezala ere sistema honek daukan eragina,
gure aldarrikepenetan ze lerroetan jartzen ditugun gai hauek, ez? Eta, hausnarketarako pintzelada bat da. Baita ere, azken finean gero sartuko naiz gehiago, baina feminismoaren subjektu politikoa ere hor dago, eztabaidan dago, badakizue oso pilpilan dagoen eztabaida dela, eta, hemen ere garaia honetan hasi zirela horrelako planteamenduak egiten. Laugarren geltokiragoaz, ederki ari dira, eskerrik asko, ez da erresa, denborak eta labur aritzea. Emakume mundu martxa plataformari referentzia egiten dion argazkia duzue, martxa bat egin zan 2008 batean, zubi guztien gainetik mugarik ez, transnazionalizik ez, lelopean, Irun eta Hendaiako muga zeharkatzen zuena, baina aurretik ere, 2000 urtean ez, egin zen jada munduko martxa bat, Euskal Herretik ere pasazena, pobrezia, emakumeen pobrezia eta indarkeria matxasta salatzen zuena, mundu mailako mobilizazio baten barruan, gogoratzen naiz garai hartan gazte ginoen askorentzat ere mugarri izan zela mundu martxa hori aliantza ugari eta leku askotan gauden feministak elkartzeko martxa bat izan zelako, baina gerora mundu mailako mundu martxaren ideia hori Euskal Herrian mundu martxaren koordinadura, Euskal Herriko mundu martxaren koordinadura jakin batean tokiko forma hartu izan du eta pixka bat horrek egin duen ekarpenaz hitz egingo dugu. Eta horretarako Ana Murtziak ezin izan du etorri, Ana Murtzia da, ezagutuko duzue, ekintzaile feminista bat, aliantzak militante feminista arrazializatuekin aliantzak egiteko bidean ekarpen handia egin duena, garaipen kolektiboko kidea izan dena, sorburu kooperatibako sortzaileetariko bat izan dena, ezin izan du etorri eta audio bitartez jasoko ditugu bere gogoetak. Eta Anaren lehenengo audioa jarriko duzue, mesedez? La Marcha Mundial de las Mujeres es una experiencia de despertar feminista a la diversidad en la desigualdad de las mujeres en el mundo, tanto a nivel local como a nivel internacional. Fue la capacidad de juntar la diversidad de periferias, verse y reconocerse también en desigualdad. Esto ha creado encuentros y también ha creado tensiones, ha creado desencuentros y nudos que el feminismo y sobre todo el transfeminismo tiene que abordar. Esa mirada tiene que ver con traer a la vista la necesidad de luchar contra esa visión y esa actuación imperial del fascismo que hoy tenemos presente a nivel del planeta y también a nivel de nuestros barrios. Y es el desafío que tenemos por abordar. Saio? Pena ez dutela ongi entzun. Anan hitzartzea. Ze egia da emakume mundu martxan ibilbidean militantekide potente bat izan dela, bera eta beraien kolektiboa. Emakume mundu martxa ze esango nituzke, hiru bat ideia, alde batetik dela artikulazio feminista gure herrirei begira jartzen gaituena, baina baita ere beste feminista batzuekin, lotzen gaituena. Aldi beren esango nuke nazioarteko martxen arira emandula bide urte hauetan zehartze, okerrez bana 20 urte behintza badia, emandula bide herrietako ehun feminista artikulatzeko, hau da, feminismoa hirietatik herrietarako salto hortan uste dut jauzi hori leuntzen lagundu duen artikulazio bat izan dela, tresna bat. Bigarrenik esango nuke indarkeria matxistari dagokionez, gai izan gala protokolo bat adosteko, kalerateatzeko, emakume bat ere hiltzen duten bakoitzean,
gure zalantza, kezka, gora berekin, ea funtzionatzen duen, ez, bai, baina, bueno, iruditzen zait hor 2017an inginu zen indarkeria matxista birpentsatzen jardunaldi batzu Donostin, eta, bueno, nahiko gakoak izan ziela bertan landutakoak. Esango nuke artikulazio hortan saiakera handi bat indela azkenengo urteetan desadostasunetatik akordioak lortzeko. Eta gogoan dauket Bilbon iten ginen zen Bizkaiko emakumeen asanbladan lokalen koordinazio bilerak, eta gogoan ditut koordinazio bilera hoitan zeinetan emakume migratu eta arrazializaturik ez zeon koordinazioan. Bai, eta erronka bat izan da, mai berdinen antolatuta zeuden emakume migratu razializatu feministengena jotzea, artikulazioen berri ematea, agenda partekatu bat lortzen saiatzea, hizkuntza amankomun bat topatzea, ez? Euskal Herria feminismotik eta antirrazismotik eraldatzeko, egia da bidea ez dela erresa izan, baina esango nuke gaur egun emakume migratu eta razializatu asko diela Euskal Herriko mugimendu feministan saren parte, eta hor hazi hoietatik etorri dela prozesu ezberdinek, eta beraiei eskerrez, gaur egun borroka antirrazista, antiimperialistan zein da Euskal feministok, jorratu beharreko papera, eta deshumanizazio basati honen aurren zein da, gure posizio politikoa eta praktika feminista galdera hoietan gaude gaur egun inden ibilbide horri esker. Bosgarren geltokira egingo dugu jauzi, borroka transfeministara. Entzungo zenuten Granadako 2009ko jardunaldietan transfeminismoaren auzia egontzela hor borbor eta sareak ere sortzeko bide izan zirela. Hortxe daukazuen argazkietariko bada 2010ean jardunaldi horien ondoren Bartzelonan egin ziren jornadas transfeministasen konstruzion jardunaldiak, eta ondoren baduzue, zuek zeuek egindako Euskal Herriko gazte feministarako jauzi hortan ere transfeminismotik egindako urrats hori. Txurruz? Bai, lehen esan bezala hasiak jarri ziren 70 hamarkadan, eta nik uste dut, bai esango nuke ere 2008an Portugaleten Euskal Herriko jardunaldi feministan eta Granadan, estatuko jardunaldi feministetan, hor ja saretzen juntzala, korronte bat esan dezakegu, transfeminista deitu geniola momentu horretan, feminismoaren hainbat gai edo kontestu jartzen zitula mai gainean, Bai esango nuke saretzen juntzala talde eta kolektibo ezberdinak, bai presentzialkia eta bai digitalki garai harretan, nik uste dut internet edo zibermunduan ere presentzia aukizuela transfeminismoak, Eta bildo nagusitan ikusten dut lanketa egin genuela, batetik kanpora begira, momentu horretan 2000 lehenengo hamarkada horretan, bat zegoen, eta borroka feministaren ondorioz, arrakastaren ondorioz, mezu feminista edo aldarrikapen feminista asko zabaldu ziren eta kontzientzia askoz ere handiagoa zegoen, baina horrek ere suposatu zuen, sistemak berrartu zuela mezu hori eta ustu egin zuela ere aldarrikapen feminista, Askotan orain zurikotea morea hitz egiten dugunean, hor pilpilean zegoen, eta horren aurrean ere transfeminismoak feminismoaren oinarri erradikalak, eraldatzaileak, Anabelek hitz egin du moduan, transgresore hori berrartu nahi genuen, eta batez ere aurrez aurre jarri zurik eta more horren aurrean. Bestetik ere esango nuke, barrura begira eta mugimendura begira, hainbat gai ere hor zeudenak, mai gainean jarri zirela eta eztabaidatzen hasi ginela bai Portugaleten eta bai Granadan, Batetik esan dudana, feminismoaren subjektu politikoa zein zan, gentozen ibilbide batetik non emakumea erabili genuen, singularrean, konturatu ginean emakumeak pluralean ere
hobeto edo nahi genuela erabili, baino kontzeptu hori ere ja txiki gelditzen zitzaigun, motz gelditzen zitzaigun, eta, bueno, eztabaida hori ere mahai gainean jarri nahi genuen, ez? Ikustea, azken nik uste atzeak kaldean zegoena zan, bai, bueno, identitatean oinarritutako feminismo baten aurrean aliantzan arteko feminismo bat planteatzen ari zala, ez? Eta baita ere, sexuari buruz, sexualitatea, ze lehentasuna zeukan hori ere mugimendu feministetako aldarrikapenetan. Bai. Itoitz. Bai, gure kasuan, bueno, hemen gaudenok dakigun bezala, subjektu aldaketa baten, bueno, prozesutik gatoz, iazko ikasturtean eman zena, baina, bueno, aurrekariak dituenak 2021ko batera jotzean Elizondon, eta geroago, bueno, aurreko batera jotzean ez, 2023an Usurbilen, hor hasiera eman geniola prozesu honi. Horretan, aurreko ikasturtean zehar, gazte talde feministen artean lanketak eman ziren, eta horren ondorioz subjektua aldatu genuen. Subjektua neska asterizko izatetik, neska trans eta boiera izatera pasatu ginen, eta horrekin batera sarearen izena ere aldatu zen. Euskal Herriko neska gazteak izatetik, Euskal Herriko gazte feministak izatera pasatu ginen. Hor, garrantzitsua da izen aldaketa ematea, baina garrantzitsuagoa da praktika militanteak aldatzea. Eta prozesu honetan horri eman nahi diogu garrantzia, praktika militantetan benetan lurreratzea subjektu aldaketa hori, ez? Izena garrantzitsua da, baina, esan bezala, garrantzitsuago gure egunerokotasunean eta gure militantzean benetan ikustea aldaketa hori. Prozesu honek, eztabaida batzuk izan zituen eta horietako asko eraldaketara bideman zutenak. Hor, Txurruzekon da azaldu den bezala, transfeminismoak tresnak eskaintzen dizkigu eta gure kasuan sexualizazioaren inguruan hausnartzera jarri ginen. Hainbat hausnarketa eman genituen, ala nola, emakume bera izateak, zer suposatzen duen, eta baita ere heterosexualitatearen funtzio strukturala edo zein zen. Horrez gain, hausnarketa batzuk emateaz gain, borrokarako tresnak bebai eman dizkigu prozesu honek. Sexu genero disidenteon borroketatik datozenak, baina guretzako gure ekarri genituenak bebai, eta hor patriarkatuaren oinarriak kolokan jarri zituenak, ez? Eta horrekin guztiz lotuta doana, baita ere, patriarkatuaren oinarri horiek zalantzan jartze horretan, ere sexualitatearen haustura horrekin. Bai, eta ja, laburbilduz, laburbilduz hemen gaudenok partekatzen duguna edo proiektu politikoa da, ez gaitu elkartzen neska izateak, feminista izateak elkartzen gaitu, eta horregatik horrek ematen dio zentzua, subjektu aldaketa horri, azkenan patriarkatua gaitik, zapalduak izateagatik eta horren aurka borrokatzagatik elkartzen gara, eta esan bezala feminista izateagatik elkartzen gara zarean. Gazte eta feministak, horixe dugu 6. geltokia, horrek elkartzen gaitu hemen, eta Euskal Herriko gazte eta feministek aspalditik ari dira elkartzeko topaketa ugari egiten. Hortxe daukazue Orion egintzen duela 40 urte, 1985an egintzen lehen topaketen kartela, eta ondoren daukazue, ondoan daukazue zuek egindakoa duela 2 urte, baina historikoki egin izan dira hainbat, Antxoainen egintzen 1986an Nafarroako emakume gazten topaketa, Barrian 1985an egin ziren Euskal Herriko emakume gazten topaketa, eta gero gazte feministak askotariko gunetan elkartu izan dira Euskal Herriko mugimendu feministan historikoki, gazte asamladetan, gaztetxetan, gazte lokaletan, institutuetan eta unibertsitatean, gazte mugimenduetan, gazte feministen sareak forma oso ezberdinak hartu izan ditu historian zehar, eta zuek zarete orain sare horietako hazi. Bai, Anabel?
Bueno, orain nagusia ikusten banauzu ere, ni gazte hasi nintzen be bai. La primera vez que leí un panfleto de las feministas de mi pueblo, pensé que era alucinante que esas tías pudieran decir exactamente lo que me pasaba. Y decidí que tenía que militar en el feminismo porque me parecía alucinante. A las primeras reuniones iba con mi amiga Gurtza y cada vez cuando salíamos de la reunión nos mirábamos la una a la otra y decíamos, ¿has entendido algo? Y la respuesta era no. Y luego decíamos, pero venimos la semana que viene. No, y sí. Bueno, así empezamos a militar en la Asamblea de Mujeres de Ermua. Sabíamos que era nuestro sitio, era intuición, entonces, sobre todo, pero era así. También empezamos a hacer cosas en el ISTI, luego nos fuimos a Donosti y fuimos a buscar a las feministas de Donosti. Pero en el 83 surge el tsunami, porque los grupos de mujeres jóvenes pues se montan y es como un montón de tías jóvenes como nosotras. Nace Matarrascaque en Bilbo, en Donosti formamos el grupo de mujeres de Zorroaga y los grupos se multiplican por los barrios, por los istis, por todos los lados, ¿no? Yo creo que fue una estrategia brillante. Bueno, ahora es súper emocionante para mí estar aquí, veros, la verdad, porque me recuerda a esos momentos, ¿no? Fue una estrategia organizativa brillante para acercar a las jóvenes al feminismo. Tenía algo de pequeña rebelión, quizá, contra una forma de entender el feminismo, pero de una forma que era también de gran admiración y reconocimiento de las que nos precedían. Para nosotras, en aquel momento yo recuerdo que era fundamental la crítica a la familia patriarcal y a la norma heterosexual. Eso era fundamental porque vivíamos en primera persona y con muchísima rabia que nos educaran totalmente diferente que a nuestros hermanos, que tuviéramos hora de volver a casa, que tuviéramos un control por parte de nuestros padres. Y una de las cosas que decíamos que era como chocante era que a nosotras la ideología patriarcal muchas veces nos la transmitían nuestras madres. En ese sentido fue un poco revolucionario, pero claro, también estábamos en el ISTI, el ISTI, la uni, era horroroso, la violencia que vivíamos en primera persona, y ahí vimos la necesidad de construir un discurso propio, ¿no? En aquel momento y bastantes años después, la coordinadora... Vaya, ¿eh? ¡Ostras! Bueno, pues, vale. Itoitz? Bueno, Anabelek hemen jarraitu halko zuen. Vale, bueno, Anabelek esan duen bezala, espalditik datorrez, gazte bezala mugimendu feministan antolatzarena, guk orain horren jarraipena, bueno, pues, horretan gaude ez, jarraipen hori egiten, mugimendu feministan gaztetasun horretatik, gaztetasunak ematen dizun erradikaltasun horrekin, energiarekin, anbizio horrekin, hori guztia mugimendu feministara eraman da. Guk gazte feministetan, mugimendu feminista eta gazte mugimenduaren arteko zubilanak egiten dugu. Alde batetik, esan bezala, mugimendu feministan gazte perspektibatik ekarpen hori egiten, eta gazte mugimendua bera, bestaldetik hori gazte mugimendua bera, feministatzen eta begirada feminista hori ematen, horren bermea gara, ez, gazte mugimenduan. Eta hori ez dugu bakarrik egun puntualetan, martxoak 8an, azarako eta 5an egiten, herri urtean zehar egiten dugu, bai gazte asanbladetan, jai batzordetan eta bestelako espazioetan. Bada aitortzekoa ere egunez egun egiten den lana zentzu horretan. Gazte feministon sareak bai izan dituela inflexio puntu desberdinak urteetan zehar, eta horrek eman du azkenean mugimenduari gorpuzteko aukera edo indartzen joateko aukera. 2017 eta 2018an egin ziren lehenengo udalekuak, eta gero 2019an Lizarran elkartu ginen Euskal Herriko mugimendu feministak antolatutako jardunaldiei gazte perspektibatik ekarpena egiteko. Gero horren ostean, orduztik 2 urterik behin batera jotzea antolatzen dugu. Batera jotzea gazte feministon topagunea dugu, eta lehenengoa 2021an Elizondon antolatu genuen pandemia baten hor momentuan. Hor aldarrikatu genuen labur bilduz, antolakuntza feministaren hori izan zen, aldarri hori, eta gero 2023an Usurbilen
greba feminista genuen ate joka, eta hor alde batetik gazte antolakuntza sustatu, eta baita ere, subietu aldaketaren prozesua abiarazteko momentua izan zen. Eta ja amaitzen joateko, gaur hasiera eman diogu batera jotzeari, 2025ko batera jotzeari, eta aitortzekoa da berriro ere, lehen komentatu dugun bezala, krisi bizitzen ari garen testuinguru honen aurrean, krisia eta dena negatiboa dirudien horretan, gu berriro elkartu izana, eta 100 gazte feminista Zaldibarren elkartu izana. Orduan, beste barik batera jotzeaz gain ere, herri jarraituko dugula, baina aitortzekoa da hemen berriro batu izana. Aitortzekoa da, bai, aitortzekoa. 7. geltokira egingo dugu jauzi, eta 7. geltokian daukazue borroka hildo iraunkorra izan dena, genealogia guztietan, belaunaldi guztietan, indarkeria matxistaren aurkako borroka. Hortxe argazkia daukazue 2016an Euskal Herriko mugimendu feministak 11 eraso, 12 erantzun feministak preslelopean egindako manifestaziorako deia eta gero Iruñan, duela gutxi egindako manifestazioa, ez da, ikusteko hainbat manifestazio jendetsu egin direla historian zehar, eta batez ere azken urteotan, da azken hamarkadan gabiltzara indarkeria matxista izendatzeko bideak topatzen, eta batez ere indarkeria matxistei erantzuteko ere estrategiak ez nolabait eraikitzen. Txurruz? Bai. Nik uste momentu honetan mugimendu feministan orokorrean indarkeria matxistaren inguruko berrikuspen bat egiten ari ginen, zabaldu nahi genuen kontzeptu hori eta batez ere transfeminismotik ikusi indarkeria matxista etzala bakarrik harreman heteroetan pasatzen ziren erasoak, baizik eta lehen komentatu dudan sistema hortik kanpo gelditzen ginen bai boierak, transak, emakume arrazionalizatuak eta sufritzen genuen indarkeria ere kontutan eduki behar genuen eta lehen lerroan egon behartzula aldarrikapenetan. Eta, bai, nik uste batez ere horrek gaina suposatzen zigun berrikuspen horrek ere pentsatzea ze estrategiak indarkeria horren aurrean, ez? Eta bai egin genuen ere, pentsatu biktima izatetik, biktima ginala eta jarraitzen dugula izaten, baina bai biziraule aktiboak izan nahi genuela indarkeriaren aurrean, ez? Eta horrek suposatzen zula ekintza politiko, proaktiboagoak edo konfrontatiboagoak planteatzea, eta horrela, Gasteizko manifan ere edo planteatzen genitun blokeak horrek islatu nahi zuen, ez? Eta baita ere ikusi, etzala, indarkeria familiaren barruan, batez ere pasatzen dela, baina badaudela gizarteko beste zutabe askotan, indarkeria mota asko ematen direnak, eskolan, osasungintzan, errepresentazio kulturaletan, eta horrek bazterretan geuden subjektu askori eragiten gintuela, ez? Eta hori bisibilizatu nahi izan genuen. Nosaio? Bai, nik pixkan marko honen ondoren prestatu dut errepaso txiki bat, segidilla bat, genealogia feminista inez, igual sexu indarkeria idagokionez, feministak elkartuta oiukatu ginen 1980ko urtarrilaren 15ean, Trintxerpeko azokatik, pobladotik barna, San Pedroraino indako manifestazioan, bortxak eta ikez, oiukatuz. Urte hortan bertan, maiatzan behatzin, Maria Jose Bravo del Valle aurkako bortxaketa eta erailketa salatzeko manifan elkartu ginen, baita ere autokontzientzia taldeetan, 1987ko otsailaren 6ean eta 7ean Iruñan emakumek jasandako erasoen aurkako lehen topaketetan, autodefentsaz, dibortzioaz, sexu osasunaz eta ugalketaz hitz egin ginen, erasotutako emakumeak hartatzeko zentroak ireki genituen, tortura sexista salatu dugu, gaur egun arte inongo erakundeek ez dutena onartu, eta Beso Zabalik jaso du orain dela hilabete batzuk lehen aldiz 24 urteren ondoren Iratxe Sortzabali indako torturen aitortza Espainiako justizian eskutik.
2005ean sortu ginen Mundu Martxako Euskal Herriko plataformatik emakumeen erailketen aurka indako erantzun protokoloa, gaur egun ere ez, Euskal Herrian emakume eta erailtzen dutenen kalera ateatzen gana. Autodefentsa txokoetan elkartuga, jaietako eraso sexisten aurkako prebentzio lantzeko eta erantzun irmoa emateko bidea indugu protokoloen bitartez. Nagore Lafaxeren bortxaketa eta erailketa saldatu genuen milaka herritarrek Iruñan, mitu hastaka erabiliz irakurri genien aizpei askori ez euren kontakizuna, mugimendu izaera hartuzuna, eta beldurra aldez aldatuko dugu lemapen Iruñako San Fermin jai bezperetan gaueko manifestazioetan buruberokiak jantzi eta kalera ateatzen dihar dugu. Eta pixka bat gorputz horietatik ez, indiegu aurre bizitako erasoei, eta uste dut mugimendu feminista izan dela sujetu, babesle eta artikulatzaile nagusi. Gatoz duela 6 urtera, bai, azkeneko jardunaldi feministetara, Euskal Herriko azken... Barkatu, duen hitzartze bat hori buruz eta gainera zure haritik. Ni Baiona naiz eta beraz Baionako pestak aipatu behar nintuen. Baionako pestenkari indarkeria matxista animalekoa da. Ez da bat ere protokolo ofizialik, bada oraindik 21 urte hauzapezak oraindik hausartzen zen erraiterat mini gonarekin etortzen zen neska bat gero ez zuen ketsatzekorik erasotua balin bazen, hori prentsaurreko ofizial batean. Gaur egun ez dira gehiago hausartzen, horren erraiterat, baina ez da protokolorik, ez da plan orokorrik pitxik. Eta nik gehitu nahi nuena hori buruz da gaur egun tokatzen zaigula guri, bai feministoi, baita ere indarkerien kontra borrokatzen direnaik, tokatzen zauku, bai brigada ubelak antolatzea, baita ageraguneak antolatzea, eta oartzen gira gerozta gehiago, ez dugura gehiago pesta egiten, eta pasatzen ditugura gure pestak autodefentsa antolatzen. Eta gaur egungo borroka hori da ere. Guk segitzen dugu borrokatzen indarkeri matxistaren kontrako benetako plan baten alde, hartzen dut Baionako pesten adibidea, horrek balio du pesta guztientzat, eta batzutan gure pestentzat ere, gure mugimenduan ere, baina besta egin nahi dugu, eta egan nahi dudana, noski ez dugula gehiago beldurrik izan nahi bestan, baina ez dugu ere nahi gure gain hartu autodefentsa osoaren ardura. Autodefentsa beti beharko da, hori dudari gabe, baina kontrapoderearen ikuspegitik. Segitu behar du izaiten kontrapodere bat. Eta ez podere publikoaren edo ordezko gisa. Haiek nahi duten bezala. Eskerrik asko Lola, eta barkatu, eta ikasi, hitzak ematen ez dizuetenean eskatu, hori da, bai, eskerrik asko. Bosgarren jardunaldi feministetara goaz, hurbilago daudenak, 5 jardunaldi feminista egin dira azkena Euskal Herrikoak, azkena 2019an Durangon, agian horren oihartzunak ere izango zenituzten, eta han, besteak beste, gaur ere izpide ditugun ez gatazka batzuk aipatu ziren. Eta, ekingo diogu horiei, saio? Bai, argazki hontan irakurketa huiteko, esango nuke pixkat kanpo begirada eta barru begirada batez proposatuko tela. Esango nuke jardunaldi feminista hauetan 3.000 feminista elkartu ginen Durangon. Nolabait argi gelditu zen mugimendu feminista dela, izan dela eta orduan zela, nolabait mugimendu abanguardista bat, martxoak 8 eta protokoloak aktibatzez aparte Euskal Herrirako eraldaketa sozial eta ekonomiko, politiko proposamen osoak
ditugula, bai, eraldaketa integrala gauzatzeko, eta nolabait legitimitate hori lortu zela iruditzen zait jardunaldi hauetan, indar erakustaldi bat, desborde polit bat, izan zen, bai, nolabait gorputzaz gain, nolabait teoria eta burua eta proposamenak bagenituela, baino aldi berean, ez zait iruditzen proportzio berdinean indartu zuenik mugimendua. Uste dut mugimendu feminista hau antolatzen nahiko lanakin ibili ginela, eta ondoren ez zuela nolabait indartze bat ekarri, baino bai aldiz iruditzen zait ekarri zuela esaldi hau gustatzen zait, deserosotasunak astintzen ari gara eta hori oso ona da, ez gara hemendik aterako etorri ginen bezala. Bai? Eta hori bai ekarri zuen, nolabait azkurak eragin zituen, batez ere esango nuke dekolonitatearen eta antiarrazakeriaren ardatzean, eta hortik praktika feminista politikoa garatzeko ordua mugimendu feministan, hainbat gogo eta galdera eri eutxi behar izan, jarri zen mai gainen, gento zenak, baina hor nolabait ageriago edo ardura hartze bat ere izan zen, bakoitze gure etxeko lanekin joan ginen etxea, eta beste alde batetik esango nuke adibidez gauza asko ontzien, baina hizkuntzaren ardatzak ere ekarri zuela, azkurak eragin zituela, antolakuntzaren ikuspegitik hizkuntzaren kudeak eta tratamendua zerbait pentsatua, zaindua, arreta jarri zen hortan, eta aldiz parte hartu zuten kide feministen aldetik askorentzat jardunaldiak oso espainolak izan ziren. Bai? Eta orduan, ekarri nahi dut bi dimentsio hauek askotan, antolatzen ditugun jardunaldi topaguneak, elkarguneak die, mugimendu feministan 1977 izan ziren lehenengoak Leioan, geroztik bosgarrenak izan ziren hauek, baina nola jardunaldi batzuek dituzten kapa, geruza eta dimentsio ezberdinak, eta askotan, horiek denetan arreta jartzea garrantzitsua da, baina askotan ze zaila den jardunaldi batzutan parte hartzen 3.000 feministen behar espektatiba horiek denak aintzat hartzea, batez ere antolakuntza feminista gihar potente bat ez baldin bada hori dena eusteko, ez? Hortxe. Segitzeko jardunaldiekin, Ana Murtziaren bigarren audioa, jarriko mesedez. Las jornadas feministas de Durango y cómo fueron diseñadas permitieron que se hiciera visible y que se tomara conciencia del cambio social que se está produciendo en la sociedad vasca alrededor de la diversidad migrante y del aumento de la migración. Que es una realidad que dice que la sociedad vasca está cambiando, que hay que prestar atención a ese cambio, porque se reproducen o repiten relaciones de colonialismo, de racismo y también de solidaridad y de encuentro, que es lo que hay que expandir. Dice mucho, ha dicho mucho sobre las heridas que traen las mujeres migrantes, pero que también tienen las mujeres vascas, alrededor de estas heridas fundantes de la desigualdad y de la falta de equidad. De eso es el tema que tenemos mucho por hablar. Tabagoaz azken geltokira, greba feministetara, eta bere borroka tresna berri bat, borroka marko berri batzuk ere eraiki zituenak eta saretzerako aukerak eman zituenak, eta hortxe 2023ko azaroaren 30ko greba orokor feministari loturiko Bilboko mobilizazio jendetsua eta Gasteizko Michelin enpresako piketea, eta
zuetariko asko gogoratuko dituzue beste esperientzia batzuk ere. Eta Txurrus? Bueno, greba hauetan nik uste planteamendua izan zala mundua geratu nahi genuela, eta horretarako baldintzak ikusten genituen, ez? Aurre lanketa potente bat egon zan, nik uste mugimendu feminista behintzat printzipio eta helburu batzuekin nahiko adostasun nagusi bat zegoen, eta horrekin aurrera egin nahi genuen, nahiko artikulatua zegoen mugimendua, baita ere mezu feministak egia da oso zabalduta zeudela beste mugimendu sozialetan, eta bereziki sindikatuekin egin zen elkarlanean greben proposamena, ez? Baldintza horiek kontutan edukita, eta gero amorru batetik gento zela ere, 2018an eta 2019an, nik uste, sexu erasoen impunitatea maila, injustizien, impunitate horrek amorru asko sortu zuen, bai feministongan, baina baita ere emakume askorengan ez zeudela igual antolatuak mugimendu feministan, ez? Eta posible izan genuen, marko baten barruan amorru hori sentitzen zuten emakume guzti horik barneratzea eta antolatzea grebetan, ez? Nik uste arrakasta hor lortu genuela emakume asko erakarri genituela edo beharra zutela espazio horren beharra eta mugimendu feministak ahalbidetu zuela espazio hori, ezta? Ados, hirugarren audioa, Ana Murziarena, eta azkena, hirugarrena eta azkena. La huelga feminista de los cuidados, vamos a decir que tiene una mirada, por un lado, positiva, porque dice mucho de la capacidad del movimiento feminista de articular una lucha, de visibilizar una problemática prioritaria y de que la sociedad tome conciencia y tome acciones para abordar esta problemática. Eso por un lado. Por otro lado, también dice de la permeabilidad dentro del movimiento feminista, de la dinámica del movimiento feminista, de la colonialidad. Me refiero a esto de cómo se marcan los ritmos, cómo se marcan los procesos, cómo se marca la participación, en este caso de una población como las mujeres migrantes que tienen unas realidades de desmantelamiento de sus condiciones de trabajo, por un lado, y por otro lado, de tomarles la voz y su opinión alrededor de una huelga de los cuidados. Creo que aquí hay un nudo que habrá que seguir abordando y trabajando a lo largo de lo que quede, pues, las jornadas y lo que quede el tiempo para poder elaborar propuestas y estrategias. Bale, ja maitzen joateko, ikusi dugun bezala, gertakare guzti hauek eta baita grebak influexio puntuak izan dira mugimendu feministan zehar, eta baita ere izan dira urte luzez borrokatu dugun horren ondorio, ez? Honetan ere greba feministan gazte feministok paper garrantzitsu bat izan genuen, argi esan genuen eta kalera atera genuen guk ez genuela sistema hau zainduko, ez? Aldarri horrekin atera ginen kalera, guk ez genuelako gure aurka egiten duen sistema bat erreproduzitzen jarraituko. Eta ez gaude bakarrik hitz egiten soldatapeko lanen inguruan. Hitz egiten ari gara, bikotekidean, familia artean, militantzean ere, militantekiden ere, egiten ditugun, neska gazte feministak egiten ditugun zaintza lan horiek modu prekarioan eta doainik egiten ditugun lan horiek, horrekin apurtzeko aldarria egin genuen. Ez ginen atera bakarrik gazte feministon baldintza horiek edo hobetzeko, ez ginen horretarako bakarrik atera, benetan grebaren leloa jarraituz, denon bizitzak erdigunera eramateko aldarriarekin edo atera ginen, eta baita ere, horren baitan atzerritartasun legearen abolizioa eta etorkin guztien erregularizazioaren alde ere atera ginen. Ez dugu nahi bakarrik zentratu grebaren egunean bakarrik, prozesuari eman nahi diogu garrantzia, azken finean,
eraldatzaia izan zen grebaren prozesua bera eta baita ere antolatzeko modua. Zaintza politika bihurtzeko jauzi hori eman genuen, jauzi kualitatibo hori eman genuen, ez soilik gazte feministetan, mugimendu feministan orokorrean, eta borroka ziklo berri bati hasiera eman genion. Eragile desberdinen arteko aliantzak indartuz, eta orain horretan jarraitzea dagokigu. Ondo. Eskerrik asko guztiei, ez diegulako ariketa erraxa eskatu, inondik inora, denboretan lau zeuden, mila esker. Espero dugu jakimina sortu izanaz, azken batean mugarri txiki batzuk jarri ditugu, narratiba txiki batzuk. Badezue hor gure genealogia feministak izeneko liburu bat, inork interesa balin badu ez da libururik errazena gaur hartzeko, badakit, baina hor opari daude, ez bada gaur aurrerago eskatu bardunari oparitzeko liburu ugari daudelako. Badaukazue boiologia erakusketa ere egongo dena asteburuetan zehar, genealogietan ere arakatzeko bide dena, eta batez ere esan nahi dizuegu, gure belaunaldian edo nire belaunaldian, behintzat, askotan entzun izan degula kantuetan eta bestela hitzetan, borroka galduetatik gatozela, eta gaur ikusi degula borroka irabazi eta irabazitako borroka askotatik gatozela, zuek bazaretera guretzat ere irabazitako borroka bat, badakigula zuek ere guri bidea urratuko diguztuela, ze ez dute bakarrik bidea urratzen aurretik etorri direnek, etorri berriek ere gaudenoi, zarragoi, ere bidea urratzen diguzu eta eskerrak eman hemen egoteagatik eta bidea urratzeagatik. Bakarrik ezin dugu lagunekin bai. Bakarrik ezin dugu lagunekin bai. Nik atzera pausorik ez. Pizkat luzeago, pues el feminismo es lo más importante que me ha pasado en la vida porque me explica el mundo y me explica quién soy yo y quiénes son las que me rodean. Entonces, pues eso. Bai, ipar ala egoa nazio bat gira eta nazio feminista. Bale, ni ez naiz oso originala izango eta beste barik lubaki feminista defendatzen jarraituko dugula.